foa ostopila, Bai, sagarrarekin eta porrurekin. hoixe, Osagaiak. ostorea. Lehenik sartuko dugula labera. Foa daukagu. Hori da, bueno, osagai garrantzitsuena kasu honetan foa izanen zen. Gero, Ados. porrua, gurina, Hemen. sagarra, azukre beltza eta gaina. Ez gaina da, Aitorrena, ez da? Bai, lehenengoa ostorea labera sartu. Ados. Orduan, 180 gradu gutxi gora bera eta 20 minutu, bai? Batuko dugu horrela. Ez dugu ez margotu biharra raultzikin ta jauz, zeren nola estaliko dugu, ez dugu zerte hazin behar. Ados. Beraz, ezer gabe, labera. Bai, 20 minutu. Hoixe. Ongi da. Bitartin zeinan dugu, laguntzen badiazu sagarrarekin, Bai. xuritu, bihotza kendu, Bai, begira, tramankuloa daukagu, bai, bihotza kentzeko, bueno, lehenengo zuritu egingo dugu. bai. Eta nik bitartin jarriko dutena da, gurin pixka bat, sutan, su xoabe batin, bai? Aiztu galdera bat. Bai, Zu Mexikon non izan dakoa zera? ba begira, Lulu esposten zen fetxa batean, eta gu joan ginen aste bat lehenago, egondu ginen bidaiatzen aste eta piko, Bai? eta gero ezkontzara ailetu ginen. Eta orduan egondu ginen Oaxacan, egondu ginen Zelaien. Oaxaca da oso polita esan diaten. Oaxaca da, baina izugarri polita. Eta gero komentatu diazu, Zelaian dagola Euskal Etxe bat. Euskal etxe bat, bai. Donamarin baita ere, badago jende asko, eta baita ere baztanen ere Mexikokin harreman asko duena. Hau horrela da izan. Bai, fuerte, Hola. barruraino, hoixe. Indarra, eta jazta. Lehenengo aldia da. Tramankulo hori ditzen du dara. Bihotza kanpora. Eta hola nola nahiz du hau moztea? Julian erara, Bai, Brunua nik iten duten bezala, gutxi gora bera. Uste duzen badakit. Bai, jazta. Erditi mozuko dut, ezta? Bai, erditik, Eta orain? beti, bira, orain patu, sagarra. Ez mozteko, horrela eta zuk moztu. Ados. Beraz, gurina bota diozu, ezta? Bai, Eta hor, tipula, izu, hau ez dut ondo, bueno, ezin detena moztu, berdin zaizu? Nahezu laminekin moztea? Bai. venga, utziko zaitu duartzen az. Ez, bai, ingo ez da, hola, ez dela, Ez, ala pikin bat, ai. Hor. Lehenengo porrua, ez duzu ikusi baino garbitua dago porrua, horregatik ez dugu garbitu, ja beti begiratu behar da ez gelditzea bat ere... Horrela. Eta, Jesus, Joan, gizona, sagarra moze goreño. horrela, botako digu gatza pixko bat, Ados. zuk sagarra bota, Vale. Eta foa hori ingo dugu, zartaian pixka bat sartu, Bai. ezta? Ez hau ez. azukre pixka bat, azukre beltza, Eta zema denbora utziko dugu hori? Hau, 10 minutu bai egon behar du. Askoz gehiago ez, baina 10 minutu bai. Hau mugituko dugu pixko bat. Utziko dugu potxatzen dena elkarrekin. Gatza, azukria, sagarra eta porrua, urinarekin. Orain, gehitu behar dugu. Xoabe egondu da. Anizko gaina onona, ekologikoa gainera. Aitorrena? Aitorrena. Eta orduan, Ai, aborrela, utziko dugu. zeitxu da. 2 minutu gutxi gora bera. Loditzea. Eta ostoreak jadaginak daude. Seguraski bai? Bai? Bai. Osongi. Kontu zaizea banoa, Bai, Iepala. orduan. Ai, ama. Hoixe, orain. Orain, ingo deguna da, foa, Hoixe, xerra, plantxan. frijitu plantxan. Gauza bat, foa bat egiterakoan garrantzitsua da kanpun egotea pixko bat, zergatik. Beroa egin behartzaigu barrendik. Ados. Beraz, zuek kamaran baldin baduzue, Bai. saiatu 21 minutu lehenago kanpun izatea, eta horrela niri foa gutxina gustatzen zait. Da, buelta eta buelta. Ados. Bai? Beraz, foa hori, entzun etxean ondo, lehenago atera, izuz Bai. gaitik. Ados. Orduan, Hori horik ez dugu jarriko grasa Bat ere. nahiko duelako, koipen nahiko Hoxe. duelako. Orduan,
inen duguna da, hau ikusi temperatura, Ba, berotzen nahiko, ari da, sartuko dugu xerra bat inen dugu, ezta? Bai. Batuko dugu, buelta eta bitartin nahi baduzuni jarriko dut. Ostorearen gainean, gure... Vale. Zu jarriko eso edo nik? Zuk fuain, Vale, nik fa. Ados. bai? Bueno, fua egite bat gisa da, ez da? Hemen txuzu nahi badu bidez. Fuerte, ikusi behar dagoen. Yep. Aber soinu egin duen. Bai, nik uste, Bai? jada bero da, hola. Bai, Osongi. gero ni buelta mateko Espera, inen duguna da. erabiliko dut hau, ez da? Barkatu. Bai. Zenba denbora, hau aizea, hau 2 minutu, Oso gutxi, bai. Nola guk kanpon izandu dugu, ez du askorik behar, bai? Horrela, Janeko, buelta emango diot? ema jozu berta. Ai. Oso. Itxura. Plater batera aterako dugu, hemen txeberian, olaxen hasten naiz, eta orain hortxe jarri, ja Nahiko, nahiko, bai? Oso polita. Jop. Oso. Orain, botako diogu azukre beltza, Bai? eta sopletera abili duzu lehenago, ezta? Bai, Bale, asko edo gutxi? pixkot. Horrela, Horrela. A ber, horrela nahiko? nahiko. Bai. Oso. Orain, Ados. jarriko dugu sopletea Gertatzen martxan. dena, soplete bakoitza dela Bai. desberdina... Bai. ez dena- Ez horrela Badakiz ez. errarran nahi duzun. Nola da bil, hau? Begira. Zeko Ez dugu. hemen dauka seguru gotxo bat, ez Bai, da? a ber. Hola. Ez. Ez. Esan zu. Lehenengo, gas entzun behar da. Hau gotxi, Xua Mira. nintxe uste, nahiko tonto da zara, ez da? Bale, ados. eta erre. Bai, baina platerarekin ingoet, bai, Bai, platera? plater Egin gainean. daiteke, bai, Bai. hola. Bai, Bai, ba. Guau. nahiko. Azukria, Eta kendu? Bale, gasa kenduz. Hoxe. oso ongi. Oso ondo. Jarriko dugu foie. Ze ideia ona, ez? Foa horrela azukrearekin Eta gainez, foie gelditzen da, hau gozo, jauzu da, ezta? Bai, Bai. oso ongi. Hau utziko Eta ingo dugu foa zarreko ezu gainean edo ondoan? Gainean. Gainean pato, Zetiroriko. ezin zaizu erori. Apala. Oso. Jo, ez ze Jarriko ondo dugu aizea. belartxo bat, gu dena belarrakin akitzen dugu. Hortako da dauka, ja horreinen baratz